Pandemiak ezarritako paintezaren ostean hiru urte geroago milaka lagunek Bilboko kaleak bete zituzten larun batean, osterare sare herritarrak dituta etxera bidea gertu goiburupean. Euskal presoen urruntzea amaitzea dagoela manifestariek eskatu zuten, presoei ezartzen zaien salbuespen politika bertan bera uzteko eta horiek etxeratzeko bidean jartzen ari diren oztopoak kentzeko. Horrela, Euskal presoi eslari eta deportatuen kontrako salbuespenezko politika osatzen duten horma guztiak, eraistea izan zuen muga mobilizazioak, horma bat botata, sakabanaketarena, urrengoei aurre egiteko bezainbesteko herriko goa dagoela erakutsi zen Bilbon, eta beraz urte hasierarekin abiatu da azken fasea izan daitekeena. Indarkerien biktimei justizia, erreparazioa eta aitortza bermatzarekin batera, preso, ieslari eta deportatu guztien eskubide guztiak aitortu arte iraungo duen ziklo itxaropentsua. Arratsaldeon guztioi, 67.000 lagun batu ziren aipatu aldarriaren baitan Bilbon, naizen zenbaketaren arabera, gaur gurean ordea ekimenaren balorazioa egin eta euskal presoen egungo egoera sakonago aztertzeko Inazio Oyarzabalsareko bozeramaia izan dugu. Gonbidatu nagusi gisa azaldu duenez, Bilboko kaleak jendez bete ziren herenegun eta beraz balorazio positiboa egiten dute. Dena dela, azpimarratu du urruntze politikaren afera ez dela amaitu eta orain bigarren fasaren oinarriak sendotzen hasteko garaia dela. Elkarrizketa osoa 11.eus atarian duzu ikusgai. Egia esan oso pozik bertan emandako irudiarekin, Bilboko kaleak jendez beteta ikustearekin eta batez ere bai goizean ere bai euskaldunan egindako ekitaldia eta baita arratsaldean ere emandako irudi horrekin oso pozik ikusi izan azkenean jendartearen zati bat orain kalean egoteko gogoekin bazegoela. Han zegoen giro positibo eta ilusio puntu hori ere garrantzitsua zen, esaten genuen berezia zela urtengo deialdia pandemiarengatik eta baita azkenean urruntze politikaren amaieraren atarian gaudelako eta horrek ere azkenean azken urteetan egindako lan handi bati esker ere momentu honetan gaudela balioan jartzeko unea zela eta baita ere ikusteko datorren denboretan bide luze bat elkarrekin daukagula egiteko eta indarrak hartzeko ere balio izan zigula. Bestelako gai batzuei erreparatuta berriz, Eusko Jaurlaritzak datorren udarako onartu nahi du energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala, baina prozesu administratibo luzea gainditzeko mugarri desente ditu aurretik, erakundeak zuzenketak egiten ari zaizkio planaren aurrerapen txostenari. Plangintza beraz, aldatzen ari da eta aldatuko da oraindik azkenik onartu arte. Oraingoz, ekonomiaren garapen, jasangarritasun eta ingurumen sailak online datuen dokumentuan, 2013 ere muzabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko. Planoetako kokaleku gehienak mendiguneak dira eta horien artean ez daude dagoeneko eraikita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Jaurlaritzaren helburua da 2030erako potentzia eolikoa 5 bider handitzea. Zehazki egun 143 megawatt daude instalatuta eta 783 megawatt edukitza da asmoa. 2030ean bukaerako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du Jaurlaritzak eta 2050erako 140. Estalki guztiak eta paperak bereizten dira leloarekin, mezu argia zabaldu du hondakinen bilketen eskumena duen Biltagarbi erakundeak. Sinpleagoa izango da birziklatzea, ez baita jakin beharko zein plastiko edo paper bota daitezken edukiontzi horira, dena hartuko baita bertan metalarekin batera. Hondakinen arteko sailkapena sustatzeko asmo berean, kaleetan eta lorategietan hondakin birziklagarriak botatzeko zakarrontzi horiak ezarriko dituzte eta hiri erdigunetan kalean uzten ziren plastiko poltsak ordezkatzeko etxeko zaramalur azpiko edukiontzietan bota ahal izango da. Maia Etxebarria Biltagarbi sindikatuko bereizketa aholkularia. Bai, aldaketan agusi badoa da, beraz estalki gehiago ezartzen alko itugu. Janai du estalki, etxeko estalki guziak, plastikozkoak, metalezkoak eta kartoinezkoak ezartzen alko dira. Janai du konkretuki zure jaurta potea ere, zikin untzi hori horretan sartzen alko duzula.
Eta Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, COVID-arekin kulturan pausa bat ezarri eta maskararen egutegia atzeratu ondotik, bueltan da maskara da sasoia urtarriaren 15ean izango da lehena, Maule Lestarreko plazan ikusi. Bienvenue chez les Stifles et Couchy. On repart ici sans charmant. Oh, et pour la gueule. Aldiz, kultura arloko berriekin jarraiki ertzainak taldeak agur esan die betiko agertokiei pasaden ostial gauean Gasteizen. Bestaldetik, lerroburuekin bukatzeko nazioartera salto, Brasilgo presidente Jair Bolsonaroren aldeko milaka jarraitzaile ultraeskuindarrek herrialdeko kongresuaren presidentetzaren eta auzitegi gorenaren egoitzak hartu eta biharamunean, organo nagusi horrek herrialdeko armadari agindu dio, 24 orduko epean, lurralde nazionalean dauden kanpamendu bolsonarista guztiak desegiteko. Alexandre Gimoraiz magistratuak nabarmendu duenez, garrantzitsua da kanpamendu horiek erabat deusestatzea poliziak oraindik kaleak hartuta dituzten manifestari guztiak atxilotzen dituen bitartean. Hain zuzen agenteen arabera gutxienez 300 pertsona atxiki dituzten, 4 eta 12 urte arteko espetxaldiak aurre ikusten dira. Brasilgo presidentaren arabera, haren aurkako manifestazioak kongresura heltzea bultzatu du Bolsonarok, ordea presidentoiak bere aldetik uko egin die akusazioei. 2021ko urtarriaren 6an Ameriketako Estatu Batuetan izan zen eta 2023ko urtarriaren 8an Brasilen Jair Bolsonaro Brasilgo presidente ohiaren 100 jarraitzaileek Brasilgo kongresua hartu dute. Brasilian Luis Ignacio da Silva Lula presidentaren aurka egiten ari ziren manifestazio bat kongresura iritsi zen atzo, han poliziaren esia gainditu eta eraikinera sartu ziren. Han zeuden hainbat gauza suntsitu dituzte, besteak beste presidentaren egoitza Ko hirugarren pisuaino ere igo dira gainera. Manifestariek ez dute Lularen garaipena onartzen eta haren aurkako esku hartze militar bat eskatzen dute. Zurine Rodriguez Sudergentza kooperatibako kideak egin du gatazkaren analisia gurean. Entzuten ari gara, ultraeskuinarrak fasismoak erabiltzen ari dela teknika oso zehatz bat, eta hori da estatu kolpeen teknika, ez? Alegia, hartzen du instituzionaliaren kontrako jarrera bat, ez? Instituzioak nik ez baditut neure ganatzen, orduan instituzioak ez dituzte zilegitasuna, orduan nik instituzioen kontra egin dezaket eta instituzio eta potere demokratikoaren kontra egin dezaket. Beraz, bai nire tendentzia global bat dela. Ba, lerroburuak alda heldu diezaiogun asteburutik datorkigun argazkiari, pandemiak ezarritako parentesiaren ostean, 3 urte geroago milaka lagunek Bilboko kaleak bete zituzten larun batean, osteraren, sare herritarrak dituta, etxera bidea gertu goiburupean, adi iragan ekimenaren balorazioari. Erantzunetak diren, oizelduko aiz libre, etxera libre. Yeah.
Urtero legez bertan izan zen, 11 telebista ere saio berezia osatzeko, beraz berreskura dezagun jarraian zati txiki bat laburpena 11.satarian duzue ikusgai. Eta kita ber zein izango da emaitza. Bai, lehen konponketak lortu eta ez dakit jai ezberdin bat egitea, bai. Bai, ja bultzakada, azken bultzakada eta libre, bai. Gaur lehen baino bezo, porque leheno dana garbi izan, da gaur zikinen jokatzen deuta. Ez eskualdu bai, eskualdu nahi, eskualdu erjamaite detena eta defenditu mir detena. Bai, bai. Saiatzen gara urtero etortzen, bai. Bai, kaleko indarra zateako ditulako soilik. Horain arte ongea fase batean non presok ekartzeko Euskal Herriko kartzelatara eta ja urrungo pausua izan behar du denak etxea ekartzea. Bai, igu normalean honetara saiatzen gara etortzen, bai. Ba, oraindik tamales bai behar dela bai. Gauza bere onera ekartzeko eta behingoz hori bukatzeko egoera honekin, bai. Preso asko Euskal Herria etorri egin diela, guztiak ez, baino asko da, eta hori ere ospatu egin behar da. Oso polita da beti borrokan gaudela, baino gauza polita baita ospatu behar da daude. Euskal Herrira, eta geratzen diana Euskal Herrira, eta presoetan daudenak etzera, mesedez da favore. Gainera gogora ekarri behar dugu ere aro baten amaiera irudikatu dutela sare herritarrak eta etxerat elkarteak azken astean ikur aldaketarekin ekarri elkarri zuzendutako bi gezi eta etxera leloa izango dira aurrerantzean euskal presoen eskubideen aldeko mobilizazioetako ikur nagusiak urruntze politikaren amaieran gertu dela irudikatu dute aldaketarekin euskal preso eta ieslariak euskal herrira leloa eta euskal herriko mapa dituen ikurra atzean utzita. Duela 28 urte eratu zuten ura, Hernanin Inazio Oyarzabal sareko bozeramaia aritu da gaur gurean ikurraz ere. 34 urte luze eta gero, ba, ia denak Euskal Herrian dauzkagulako, eta garbi daukagu Euskal Herrian egotetikan, bueno, ba, etxeratze prozesua eman behar dela, eta etxeratze prozesu hori bultzatu beharra degula, hor bide bat egin behar da, eta, bueno, azkenean ikur berriak ez horrekin ere jokatu du, ez? Geziek erakusten duten bidearekin, eta, bueno, azkenean, ba, ikur berri horrek esan nahi duna da, etxeratze prozesu hori bururaino bete behar dela, denon artean bultzatu behar degula eta eraman behar dela, eta azkenean Euskal Herrian egon bai, baino salbuespen neurri batzuen baitan daudela Euskal Herrian, ez? Eta gai zaldatuta, aipatu gulerro buruetan ere energia berriztagarri heldu zentral eolikoak egiteko 33 gune proposatu dituzte Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Eremu gehienak mendian dauden, baina natur babesuneak salbuetsi dituzte instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den, proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Udane Arbeok azalduko digu. 2023 hasi berritan energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Bestalde dokumentua nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiaren kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du. Eta 2050erako 140%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurreikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitza jo baitituzte plan berrian. Gogoratu behar da horrez gain Labrazan eta Zazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako Diputazioak. Gipuzkari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzen txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetxe dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera bi parke eoliko berriren proiektuak ari dira tramitatzen.
Azazetako proiektutik oso gertu, Aixindarrek beste parke eolikoa eraikin nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Irureiz Gaunako eta Domeni Liagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Aizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa. Bestalde hondakinen arira birziklapenaren garapena albidetzen duten aldaketak izan dira Ipar Euskal Herrian igaro den urtarriaren lehenean, bereziki plastikoari dagokio edapena, zagarrontzitik birziklapenaren edukiontzira doazenen kopurua handitzen baita. Jarraituko dugu pizta berreskuratu artean eta langatazketara egingo dugu orain salto. Bizkaibuseko langileek mobilizazioak egin dituzte goiz honetan Bilbon, hitzarmen duin baten alde, zehazki ezkerraldea Mazaldeko busetan. Bektalia Enkarterri Bizkaibuseko langileak atera dira kalera. Aipatu enpresetako beharginek 24 orduko lanuztariekin diote goizaldean ezkerraldea Meatzaldeako bus enpresa batzordeko presidente Juan Carlos Gonzalezek ziurtatu du, 100%-a ari dela izaten grebaren jarraipena. Halere adierazi du biharko mahai negoziatzaileari begira, ez dutela itxaropen handirik. Gauzak horrela, 12 greba egun deitu dituzte, 2023ko lehen hiruhileko orako. Lehenengoan, astelen honetakoa, eta besteak urtarriaren 19, 25 eta 31 egingo dituzte. Otsailerako ere 4 greba egun deitu dituzte, eta beste 4 martxorako. Bektalia Enkarterriko langileak ere 24 orduko lanuzteak egitera daude deitutan egun horietan, urtarriaren 19 salbu UGTko iturriek jakinarazi dutenez. Espero zen moduan Bizkaiko metalgintzak lan hitzarmen barik hasi du urtea. Lan gatazkaren korapiloa bere horretan da, apika are gehiago estutu da, izan ere bihar asteartarekin 6 langilek deklaratuko dute epaiaren aurrean. Bizkaiko metalgintza sektorearen lan iturraren negoziazioen arira, iaz egindako protestetan ertzaintzak jarritako salaketengatik. Aiara Durreta kazetariak azalduko dugu zertan den auzia. Bizkaiko metalgintzako langatazkaren korapiloa ez da azkatu, hitzarmena berritu barik hasi dute urtea sektoreko 56.000 langileek. Asteartean gainera beste 6 langileek deklaratuko dute epaiaren aurrean. Bizkaiko metalgintzako sektorearen lan itunaren negoziazioen arira, iaz egindako protestetan ertzaintzak jarritako salaketengatik. Bada, Comisiones Obreras, LAB, UGT, SK, CGT eta CNT sindikatuek protestak deitu dituzte auzipetuei elkartasuna adierazteko. Bizkaiko metalgintzako itunaren auzia urtebete luzatu da eta tarte horretan 11 greba egun egin dituzte. Gabonen atarian bildu zen azkenekoz negoziazio mailan, hau da patronala, LAB, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuak, baina ez zuten adostasunik lortu. Azken bilerara FEMEK esuen proposamen berrik eraman, LAB, Comisiones Obreras eta UGTek berriz bai. La urterako 117,5%-ko soldata igoera bateratua, eta hitzarmenen indarraldiko KPI bateratua hori baino handiagoa balitz, haren arabera eguneratuko litzateke 2026an. Horrez gain, sindikatuek eskatu dute aldi baterako lan enpresen erabilera 3 hilabetera mugatzea, eta enpresek ezin zurgatzea gutxieneko bermeko soldaten eguneraketa. Patronaren ustez baina eskaintza hori onartezina da, FEMEN azken proposamenekoa baino 3,5 puntuko igoera handiagoa dakarrelako. Egoera horrela, ELAK beraldetik mobilizazioak gogortu behar direla deritzo, eta horregatik greba mugagabearen alde egiten du. Edo nola ere ikusteke dago zein bidea hartzen duten negoziazioek. Azken batean hitzarmeneko korapiloa are gehiago estutu da. Hori bai, modu batean ala bestean sindikatuek argi dute borrokan eta mobilizatzen jarraituko dutela. Eta orain bai adi jarraian Ipar Euskal Herriko birziklapen ekimen berriari. Urte berriarekin batera Lapurdin, Nafarroa Berean eta Zuberoan birziklapenaren garapena albidetzeko hainbat aldaketa egin dituzte. Aurrerantzean errazagoa izango da birziklatza iparraldean. Agindu berriarekin plastikozko, metalezko edo kartoizko estalkeak eta paper guztiak ontzi horian utzi beharko dira.
Jan nahi du estalki, etxeko estalki guziak, plastikozkoak, metalezkoak eta kartoinezkoak ezartzalko dira. Jan nahi du konkretuki zure jaurta potea ere, zikin untzi hori hortan sartzenalko duzula. Kaleetan eta lorategietan hondakin birtziklagarriak botatzeko zakarrontzi horiak ezarri dituzte. Eta hiri erdiguneetan kaleetan uzten ziren plastiko poltsak ordezkatzeko etxeko zaborra lur azpiko edukiontzietan bota ahal izango da. Izan ere birtziklagarriak sartzeko banakako edukiontzi berriak banatu dituzte, horrela ez dira poltsen barruan sartu beharko edukiontzira botatzeko. Poltsarik, poltsa transparenterik ez da gehiago izanen. Biltagarbik eta horren partaide diren Euskal Elkargoa eta Biarnoko Latxetako Herri Elkargoak trantsizio ekologikoaren alde urrats berri bat egin dute hondakin tratamendurako eraberritze honekin. Eta horretarako 30 milioi euroko inbertsioa egin dute. Birziklagarrien kopurua handitza da helburua. Joanen urteko datua da 83 kilo biztanleka birziklatzen ala zirela. Pertsonako urteko 83 kilogramotik 100 kilogramora pasatu nahi dute 2024. Birziklatzera bota zitezkeen plastikozko ontzien kopura murriztua zen orain arte. Baina orain lehen ez bezala jogur poteak, patata frijitu motako poltsak edo beirazko poten tapak bota daitezke besteak beste. Urrats berri honekin hondakinen kopurua txikitzarekin batera botatzen denaren parte handiago bat balioztatzea edo berrerabiltza da xedea. Abenduaren 28an Donostia ospitaleko hiru medikuk hitz hartu zuten agerraldegi batean, azaltzeko zertan den hilaren hasieran Donostialdeko UESI erakunde sanitario integratuan Osakidetzarekin dituzten desadostasunak tarteko sortu zen krisia. Bost eskari dituztela jakinarazi zuten eta aurrez urratua zuten protesta bideari atxikita, astelenero elkarretaratzeak egingo dituztela Donostia ospitaleko atarian horiek aldarrikatzeko. Gaur goizan ere berritu dute irudia. Goizteko 8ak eta 4ren aldera dozenaka profesional batu dira erietxeko batean eta minutu batzuen buruan txalozaparrada batekin amaitu dute protesta. Ez dute adierazpenik egin nahi izan, kontzentrazioaren ostean aldarriek lehengoan dirautela esan dute eta horietan aurrera bideak izatea espero dutela. Gaur ez dute batzarrik egingo langileak Osakidetzako buruekin berriz, hilaren 18an dute urrengo bilera. Batzar batean elkartuta ari dira esiko langile kritikoak beren aldarriak bideratzen. Batzarraren gehienak medikuak diren arren, beste langile taldeetako ordezkariak ere badirela esan dute. Onartu dute aparteko oihartzuna hartu dutela Donostia ospitaleko zerbitzu buruek Osakidetzari egindako hainbat kritikak, baina batzarra zabalagoa dela esan dute eta irekia. Hilabete baino gehiago da krisia piztu zela abenduaren 2an Osakidetzak kargutik kendu zituen Donostialdeko UESI erakunde sanitario integratuko zuzendari kudeatzaile Itziar Perez eta Donostia ospitaleko zuzendari mediku Idoia Gurrutxaga eta egun hartan bertan egin zuten esiko hainbat langileek lehenengo elkarretaratzea erietxeko atarian haiei babesa erakusteko. Eta osasunarekin lotuta ere gizartaren erronka nagusienen artean dugu pertsonen zaintzarena. Testu inguru horretan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du, bakardade ez aukeratuari aurre egiteko xedearekin adi. Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz. Legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat bai zen zaintzari buelta bat ematia, bai. Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetikan bai eta ordun bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai? Oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat eta saretze lan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat badao ja martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da, prebentzio lan bat badago, hor apostua egin da
Bueno, adintarte batean astea erabaki zen, nun baitetik astearen, orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, bi urteko proiektu piloto bada, printzipioz. Adina 55 izatea narrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea da, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, bueno, ba, alde batetik dago, udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du, eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da, zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen ildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta bueno, pues gizartean aldaketa hauek dela biztaneriaren zahartzea, piramidea invertitu inda, emakumearen laneratzea, geoz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenean ekarri du zaintzan krisi batean egotia. Zaintza ereduak leno ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ezautatua. Bakardade ezautatua bizitza osoan zehar eta edozein altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura beratzen baldin badugu seguraski identifikatuko dugula bakardade ezautatua bizi dugun momenturen bat, baino naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta. Ordun, bakardade ezautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar duenik, ez? Egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ezautatu bat bizi. Ez momentu batean, ba, zerbaitek ezkatzen bagaitu ba, sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, ba, igual ez hainbesteko konfiantzaeki norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu, ez? Ba, norberan osasunean, ongizatian definitiboki. Eta bukatzeko kultur arlotik aipatu dugu Ertzainak taldeko azken kontzertuak 11.000 pertsona baino gehiago bildu zituen pasaden ostiralean Gasteizen Nerea García. Ertzainak taldea 80ko hamarkadan jaio zen eta Gasteizen bere lehenengo kontzertua eskaini zuen 1983an Izarran izan zen bere azken kontzertua. Handik aurrera noizbeinkako emanaldiak eskaini dituzte, baina orain amaiera heldu da. Urtarrilaren 6an Gasteizen Ertzainak betiko agurra eman zuen. Ertzainak 80ko hamarkadan jaiotzen ikusi zuen hiri berean bere azken kontzertua eskaini zuen urtarrilaren 6an. 1978an sortu zen taldea eta Gasteizen hasi zuen bere ibilbidea 1983 urtera arte. Handik aurrera taldeko kideek noizbeinkako emanaldiak eskaini dituzte. Tito Aldamaren omenaldia edo 2019an egin zituzten kontzertuak besteak beste. Hala ere, taldeko kideek zenbait lan egin dituzte banatuta. 2019an Garik eta Josuk eskaini zituzten kontzertuek izugarrizko eragina izan zuten. Ertzainak taldearen jarraitzaile asko hainbeste urteren ondoren berriz aitormena ozena bestu zuten. Pandemiak eten zituen kontzertuak eta orain berreskuratu dituzte. Abenduan Beken eta urtarrilean Gasteizen ezarritako karpa berezi batean. Kontzertu hauetan txampi bateria jotzaileak ere parte hartu du. Azken agure alde izenburupean Ertzainak taldeak agur esan zien betiko agertokiei, izan ere 11.000 pertsona baino gehiago bildu zituen azkeneko kontzertuak. Gainera ekitaldi berezia izan zen. Beste 15 artistak parte hartu zuten Ertzainak taldearen azken kontzertuan. Gauza korrela Gasteiz bihurtu da Ertzainak taldearen hasiera eta amaiera. Honekin iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan eguerdiko magazinean Inaxio Oiarzabal sareko bozeramaileari eginiko elkarrizketa berreskuratuta agurtuko zaituztegu. Larunbateko mobilizazioa izpideen beraz horrela besterik ez zuraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean garrutzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. We'll be right back.
Egunero legez, eguneko elkarrizketaria eta erekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Inazio Oyarzabal, Zareko bozera maila, eguerdion ongi etorri. Aixo, egunon. Bueno, larun batean eta hiru urteren ostean, ez, pandemia tarteko, berriro ere Bilbora, Bilboko kaleak bete ziren, Euskal Presoen eskubideen alde, zenolako baldantzea egiten duzue? Ba, oso positiva. Egia da, hori, pandemia garaiko bi urteko geldialdi, bueno, geldialdi ez, baina, bueno, Bilbora bueltatzeko aukera hori eukideogula, eta egia san oso pozik bertan emandako irudiarekin, Bilboko kaleak jendez beteta ikustearekin, eta batez ere, ba, bai egoizean ere, bai Euskadunan egindako ekitaldia, eta baita arratsaldean ere emandako irudi horrekin, oso pozik, ikusi zan azkenean jendartearen zati bat orain kalean egoteko gogoekin bazegoela, han zegoen giro positibo eta ilusio puntu hori ere garrantzitsua zen, esaten genuen berezia zela urtengo deialdia pandemiaren gatik, eta baita azkenean urruntze politikaren amaieraren atarian gaudelako, eta horrek ere azkenean azken urteetan egindako lana lan handi bati esker ere, ba, momentu honetan gaudela balioan jartzeko unea zela, eta baita ere ikusteko datorren denboretan bide luze bat elkarrekin daukagula egiteko eta indarrak hartzeko ere balio izan zigula. Bai, deialdi pizka bat desberdina izan zen larun batekoa, autonomia kalea betetzeko deia hori se eginda zegoen, eta beste urte batez argazki hori lortu eginda, ez? Dagoeneko hamarkada batez argazki hori lortuta, jendetza bilduta, zeren erakusle da hori? Bai, azkenan autonomia kale hortako argazkia ja denok ezagutzen dugu, eta bueno, zorionez oraindik ere bai jende guztia horrek parte hartzeko gogo hori ere badauka, ikusten dulako behar hori dagoela. Azkenean ez genuke inoiz deialdi hau berriro deitzeko beharrik ez egoteaneko genuke, baina bueno, oraindik egoera dagoena da, ikusi dugu azkenean gradu progresioetan eta salbuespen legedi hori bertan bera geratzeko oraindik gauza asko geratzen direla egiteke, eta ba, bueno, guretzako postekoa izan zen berriro ere autonomia kale hori beteta ikustea, eta beteta ikusteaz aparte han egondako aurpegi eta ilusio horiek bergogoratzea, ekartzea kalera, eta gehien bat aldarrikapen hori erdigunera ekartzea eta ikustea behar hori jende asko oraindik eskatzen duela, edo aldaketa hori eskatzen duela oraindik jende askok. Aurrekusten zenuten horrelako erantzun bat pandemia tarteko, ez, askotan desmobilizazioari buruz hitz egiten delako, ez dakite beldurrari bazegoen? Bai, bueno, kezka gehiago, ikusten dugu guk ere egunerokoan, ez, herri-zerri, ba, bueno, oraindik aktibazio hori badagoela, zorionez, eta herrietan mobilizazioak antolatzen jarraitzen direla. Ba, urruntze politika hori amaitu gabe dagoelako ehuneko ehunean, baina baita ere ikusi degulako orain ze bide zail geratzen zaigun, azken hilabetetan ere regresio batzuk bizi izan ditugu, eta horre mandako erantzuna ere ikusten da jendeak ez duela erdibideko konponketa bat nahi, ez dela soilik urruntze politikarekin amaitzea. Hemen azkenean legearen baitan dagoen ibilbide hori parez pare irekitzea eskatzen da Euskal Presoei, eta gaurkoz ez da ematen, salbuespen legedi hori eta salbuespen neurri asko oraindik indarrean daude, eta ikusten da, ba, bueno, jendeak mezua garbi duela, eta hori lortzeko garbi duela ere kalean eta aktibo egon behar gerala, bestela dagozkion arduradunek erabaki horiek ez dituztelako hartzen. Urterik urte ere ikusi da, ez, nola eragile desberdinen sindikatuen eta alderdien babesa izan duen manifestazio honek, aurtengoaren zein balorazio egiten duzue? Ba, egia esan, urte luze, azken urteetan ere bai, ba, bueno, konsensu hori eraikitzen joan da, bai mobilizazioetan edo baita ekimen ezberdinetan ere konsensu hori irudikatu da, eta egia da azken hamarkadetan urruntze politika izan dela erdigunean egon den aldarri nagusia. Aurtengo urtean aldarrikapen hori azkenean, naiz eta uneko unukan ez bete, bigarren plano batean geratzen da, ba, erdigunean jartzen delako lege arrunta aplikatzea eta gainontzeko presoi bezala egoera normalizatu eta gradu progresioen ibilbidea irekitzea, eta hor uste duguna da, ba, orain bueno, lan horretan eman behar dugula, lan hori egin batean eginda dago, baina egia da, ba, bueno, orain berriro hitzak eta aldarrikapenak zeintzuk diren, ba, denon artean konsensuatzen jarraitza gustatuko litzaigu gukela, gu beti zubilan horretan egon gera eta egongo gera, eta egia esan pozik Euskaldunan eman zen irudi oso potente batekin, azkenean alderdi politiko ezberdinak antzeuden, Kataluniatik ere etorri ziren, Galiziatik ere bai, sindikato guztiak ere bertan ziren, eragile sozialetako ordezkari ezberdinak ere zeuden, eta norbanako ezberdinak ere bai, eta beraz guretzako garrantzitsua zen
hain ezaguna den egun horretan, ez? Edo, bueno, presoen mobilizazio jendetsuena, urteko presoen mobilizazio jendetsuenaren atarian, goizean, ekitaldi hortan parte hartzea, eta bertan ere azpimarratzea, ba, biktimen alorrean, oraindik lan luze bat egin gabe dagola, biktima guztien errekonozimenduan, oraindik badaukagula zer egin, eta bueno, han biktima ezberdin ezagutzak eta realitateak bertatik bertara ikusteko eta entzuteko aukera izan genuen, eta egia esan handikan denak irakaspen askorekin atera ginen, eta ba, egun osoko parte hartze horrekin ba, pozik geratzen gara. Bai, egia da eragile sindikatu eta alderdi politikoak egun zirela goizeko ekitaldi horretan, baina manifestazioan ez ziren guztiak egon, ez? Zein irakurketa egiten duzu? Bai, gu beti ere bai, parte hartzeko aukera beti librean, eta norberari bere aukera uzten diogu, alderdi eta sindikatuek bere erabakiak hartzen dituzte, eta bueno, batzuk gehiengoa bertan zegoen arratsaldean ere bai, baina egia da batzuk ez egoteko erabaki hartu zutela, arrazoi ezberdinak medio, eta guk bueno, erabaki horiek azkenan onartu eta errespetatzen ditugu guztiz, ulergarriak iruditzen zaizkigu, baino bai uste dugu ba, mobilizatzeko beharra dagoela oraindik eta mobilizazio horietan denok egotea ere beharrezkoa dela, ez? Orrun guk ere lanean jarraituko dugu mobilizazio eta kale aktibazioetan ere ekimen ezberdinetan bezala denok egoteko horretan, egia da ere sortu behar diren mobilizazio eta aktibazio eta kale dinamika horiek ere bai, ba bueno, denok aldarrikapen horren baitan gaudenok eroso sentitzeko moduan izan behar direla, ez egoteko erabaki hartu dutenak, bueno, berein arrazoiak izango dituzte, eta beraz, bueno, horretan lan egin beharko dugu guztiok egon ahal izateko, baina garbi daukaguna da, guk ematen dugu mezuan eta aldarrikapenean badaudela, egia esan, kontra egiten dioeten ahotsak ez direla behintzat horren beste, ez dugu uste oso urruti daudenik, guk ematen dugun aldarrikapenetan, egia da, igual, nahasmena edo oraindik ere, pues, egoera berria delako, bueno, egon beharko gerala guztiekin eta ondo esplikatu beharko degula, bigarren fase hau nun kokatzen dugun eta gure irakurketa eta aldarriak nun zentratzen ditugun, baina bueno, pozik gaude finean mandako emaitzarekin eta bertan ikusitakoekin. Fase berri bati buruz hitz egiten duzu, izan ere urte luzetako sakabanaketaren amaierara heltzen ari garela dirudi, ez? Oraindik preso batzuk ba, Euskal Herritik kanpo dauden arren, ez dakit aurreikuspenak egitea egokia den, ez? Zenbat zen nolako epeetan mugitzen garen? Ba, zaila da eta gainera beti horretan ibiltzen gera. Egia hori izaten dela denon kezka noiz izango den inork ezin dugu jakin, azkenan ekia da azkenengo hilabetetako pausoak edo eta mugimenduak ikusita, ba, bueno, bi hilabetetan eman beharko liratezken gerturaketak izan beharko lukete, azkenean bueno, dozena pasa preso direlako Espainiako kartzeletan geratzen direnak, espero dugu da dozen asteetan edo eman alizatea, ez dugu uste hor beste zailtasunik dagoenik, edo, bueno, ikusiko dugu, noiz ematen diren, baina, bueno, azkenengo hilabetetako mugimenduak ikusita, hala izan beharko lukela uste dugu, baina ez diogu gure buruari epe bat jartzen, azkenean ez dagoelako gure esku, eta hori dagokionek erabaki hartzen dutenean iritsiko dira, baina, bueno, espero duguna da, bideo ontatik jarraituta, eta ez dugu inungo informaziorik ez eta egoerarik kontrakorik pentsatzeko, ba emango direla datozen asteetan edo bilabetetan. Ba, sakabanaketaren amaiera gertu dela eta ikur berria ere aurkeztu duzu, Euskal Herriko mapa hori kendu eta bi geziz osatutakoa eta mezu argi bat etxera. Zer islatu nahi duzu mezu horrekin? Ba, uste dugu egoerak moldaketa bat eskatzen zuela, ez? Hainbeste urtetan erabili den ikur horren moldaketa bat beharrezkoa zela, egoerak eskatzen zuelako, azkenean 34 urte luze eta gero, ba, ia denak Euskal Herrian dauzkagulako, eta garbi daukagu Euskal Herrian egotetikan, bueno, ba, etxeratze prozesua eman behar dela, eta etxeratze prozesu hori bultzatu beharra degula, hor bide bat egin behar da, eta, bueno, azkenean ikur berriak ez horrekin ere jokatu du, ez? Geziek erakusten duten bidearekin, eta, bueno, azkenean, ba, ikur berri horrek esan nahi duna da, etxeratze prozesu hori bururaino bete behar dela, denon artean bultzatu behar degula eta eraman behar dela, eta azkenean Euskal Herrian egon bai,
baino salbuespen neurri batzuen baitan daudela Euskal Herrian, ez? Eta beraz, salbuespen neurri guzti horiek eta salbuespen legedi hori bertan bera geratu behar dela, eta lege arruntaren bitartez, agradu progresioen ibilbidearen bitartez, ba, etxerako bide hori ba, normaltasunez eman behar dela. Etxera, ez? Esaldi horren mamia behin eta berriro azaldu duzuen arren, baten batek beste esan nahi bate eman nahi izan dio baita ere, nola baite amnistia askatzen ari zaretela, zaretelakoan, zer iruditzen zaizue horrelako jarrerak? Bueno, guk garbi daukagu egoera aldatzen den momentutikan, egoera horiek aldatzearen alde ez daudenak, ba, intentzionalitate osoz, momentu honetan nahasmen hori sortzeko asmoa euki dutela, bide batez edo beste batez, bueno, horretan saiatu direla, guk urteak daramatzagu gure aldarrikapenekin da gure mezu garbiarekin, gainera askorekin egondak ere bagaude, eta jakin badakite guk mezua zertan islatzen dugu, eta gure aldarrikapena zein den, eta ikur berri horrek, etxera horrek zer irudikatzen duen. Lehen aipatu dut, azkenean legeak dioen bidetik, etxeratze prozesu hori ematea, inungo oztoporik gabe, eta salbuespen legedi eta neurri horiek bertan bera geratuta, normaltasunez, gainontzeko presoek bezala. Hor, beraiek nahastu nahi izan dute, amnistia edo impunitatearen kontuarekin, guk garbi daukagu hor, bueno, ba, iritzioi daukatenak lehen ere bazeuden, eta orain ere, ba, bueno, pauso bat eman dutela, eta hortan, aktibatzeko nahi bat eman dutela, baina guk uste dugu jendartearen gehiengo zabalean garbi geratu dela, eta gure mezua oso garbia izan dela, bai larun batean, Bilbon emandako irudian, baita ere goizean ekitaldean emandako irudian, azkenean biktimaren aurrean garbi daukagulako ere lanean jarraitu behar dela eta sakondu behar dela biktima guztien errekonozimenduan, eta hor bueno, presoetan ez bezala ba, pausoak bueno, askoz gutxinakago etorri direla azkenaldian. Eta baita ere ikurberria aurkeztu genunean Donostian egindako agerraldian irakurketa oso garbi izan zen. Euskeraz Xabier Eguzkitzek egin zuen, da gazteleraz Joldi Beristainek oso garbi izan zuten, guk etxeratze prozesua bultzatzen genula, pausoz pauso etorriko litzatekena, legeak dionaren baitan, eta inungo salbuespenezko neurririk gabe. Beraz, guk garbi esaten dugu, eta bueno, nahasmena sortu nahi izan da, baina ez dugu uste haratago dijoanik, eta espero dugu datozen denboretan, ba, gure mezua, bueno, zalantza ditunekin egoteko inungo arazorik ez daukagu, eta horretan lanean jarraituko dugula. Hemendik aurrera ere, eta aurrera egiteko trabarik gabeko prozesu bat eskatzen duzu. Nondik datoz trabariek? Bai, hori da, azkeneko hilabeteetan ikusi dana da, bueno, eskumenak Gasteizen egonda eta Eusko Jaurlaritzak izan da, bueno, ba, hirugarren gradu horiek ematen dituzten espetxe zuzendaritzek, ba, bueno, aldekotasun informeak egin dituztela eta baieztatu direla Eusko Jaurlaritzatik, baina gero Entzutegi Nazionalaren Fiskaliak hirugarren gradu horiek ez hasiera, baina bai azkenengo guztietan ba, sistematikoki errekurritzeko joera eukidula, eta hor garbi daukagu badagoela Madril edo, bueno, estatutikan badagoela ideologia eta jarrera zehatz batzuk etengabe konponbidearen, elkarbizitzaren eta bakearen norabidean dijoazen pauso guztiak oztopatu eta trabatu nahi dituztenak, eta momentu honetan bueno, Entzutegi Nazionaleko Fiskaliaren jarrera hori da oztopo nagusi bat, eman diraia da erregresio batzuk, eta ikusi dugu gainera azken astetan ere berria agertu zelako sententzia edo errekursoaren epaia ateratzean baino errekursoa indarrean jartzean kartzelara bueltatzeko eta bigarren gradura bueltatzeko eskaera eta aukera hori, ez? Guk bueno, alarma guztiak piztuta dauzkagu gaiarekin, irutzen zaigulako bai demokraziarentzat eta bai justiziarentzat izugarrizko atzera pauso bat dela horrelakoak ematea azkenean ezohiko eskabide eta ezohiko neurri batzuengatik. Azkenean, arturak dauzkatenen interpretazio batzuetan geratzen baita bueno, egiten ari den ibilbide hori edo mandako informe horiek ondo dauden, ez dauden, eta hori iruditzen zaigu erabat bueno, ba, mendekoan eta gorrotoan oinarrituta dagoen jarrera bat dela, eta ez dijoazela bat bueno, legeak dioenarekin. Interpretazio politikoak direla fiskaltzak egiten dituen horrelako elegiteak jartzerako orduan, oinarrian hori xe dago, ez dago oinarri juridikorik, zen nolako argudioak ematen dituzte elegiteak jartzerako orduan? Bueno, elegiteak ezberdinak izaten dira, baina orokorrean
gradu profesionalen ibilbide horretan ematen diren bueno, zintzotasunetaz ematen diren pauso horiek zalantzan jartzen dira, gertutik eta egunerokotasunean bizi duten kartzela zuzendaritzek egindako informeen kontra, azkenean egoera bera ezagutzen dutenak, ba, bertako kartzelako langileak direlako, zuzendaritzako kideak direlako eta informe horiek egiten dituztenak direlako, eta Madrildikan bueno, informe horiek zalantzan jartzen dira eta ezbaian jartzen dira ea zintzoak diren edo ez bertan esandakoak edo bertan jarritakoak, ez? Orduan, claro, zalantzarik ez daukagu hori ez dela oinarritzen pertsona konkretu baten kasu edo azkenan sistematikoki ari dira rekurtzen, horrek esan nahi du erabaki bat hartuta dagoela eta interpretazio hori erabat arbitrarioa dela eta jarrera hori oinarri batean dagoela, ez dagoela legean oinarrituta, baizik eta beraien interpretazio eta beraien asmoetan dago oinarrituta, eta guk garbi daukagu horren aurka gaudenok elkarrekin agertu behar gerala horrelako atzera pausoak ez albidetzeko eta denon artean bueno, ba, pausoak urruntze politikaren amaieran bezala aurrera pauso hauek ba, aurrerantz izan daitezen eta ez atzeraka, ez? Eta beraz hori da guk datozen denboretan ikusten dugun korapillo nagusia eta korapillo hori denon artean ere askatu beharko dugu. Gradu progresioei dagokionean sarek emandako datuen arabera, ezta gaur egun ia preso guztiak daude gutxienez bigarren graduan, baina hirugarren gradua lortzeko moduan leureke 113 oraindik ere ez dutenak lortu, ez? Zer suposatzen du hirugarren gradua lortzeak? Bai, azkenan datuak hor daude, urtebete pasatxo da Eusko Jaurlaritzak eskumenak dituenetik, eta 93 bat hirugarren gradu eman dira, baina baldintzak legeak dioen baldintzak betetzen dituztenak 113 bat dira, ez? Horrek esan nahi du hor oraindik lan bat dagoela egiteko, baina egia da, 93 hauekin ikusi duguna da, errekursoak jartzen baldin badira Madriletik, erabateko bide mozketa bat eman daitekela, eta hori ba, izugarria izan daitekela. Hirugarren gradua zer suposatzen du, azkenan reintegrazio prozesu horretan graduak zerbaitetarako daude, ez? Eta azkenan kalera ateratze horretan zuk pertsona guztiok behar dugu prozesu bat aldaketetarako, eta aldaketa horietan ba, bueno, lanerako aukerak eman daitezke, baimen ezberdinak eman daitezke, azkenean kaleakin gertutasun hori eukitzen hasteko eta zure bizitza egiten hasi ahal izateko. Azkenengo urteetan eta euskal presoen kasuan lehen graduan eman dituzte 30 urte edo bueno, eman behar izan dituztenak lehen graduan inungo aukerarik gabe prozesu bat egin ahal izateko. Orain legeak dionaren baitan prozesu hori egiteko aukerak daudenean trabak besterik aurkitzen ari ez dira aurkitzen ari bigarren graduan egonda baimenak izateko kristonen bueno, ba, denek ez dituztelako eukitzen eta hor badagolako olako blokeo bat, baina hirugarren gradua emateko garaian datuak hor daude, oraindik 93 bat eman dira eta 113 daude baldintzetan, eta hirugarren gradua lortu dutenak ere orain gainera errekursoa eta atzera bueltatzeko aukera hori dago, beraz. Preso batentzako edo pertsona batentzako zure ibilbidea eta zure etorkizuna ikustea modu batean eta egun batetik bestera berriro kartzelara bueltatzea edo egun batetik bestera hirugarren gradua ez dizutela emango jakita izugarria izan behar du. Hori azkenan psikologikoki eta zure bizi planetarako ba oso gogorra izan behar du, eta nik uste positiboak diren pausoetan bueno, alde ilunare badago, eta orain ba, bueno, egoera honetara moldatzea ez ezin da erreza izan, eta nik uste jendarte guztiak badakila hori horren aurrean ba, bueno, lanean jarraitu behar dugula hori ezola emateko. Iruñeko espetxeari buruz ere hitz egin da, ez? Espainiako espetxe erakundeen esku dago oraindik, eta beraz egoera bestelakoa da ean bestelakoa, baina hala ere egin dira urratsak azken hilabeteotan. Bai, azkenan Iruñan, bueno, uste 10 direla Iruñan dauden presoak, bueno, kartzela zuzendaritza bat ere eman zen, eta bueno, duela gutxi, eta bueno, ikusiko dugu horre nola emango diren datozen denborak edo ze erabaki hartuko dituzten, baina bueno, egia da oztopo eta korapilo handiak egon direla, ba, bigarren graduan baimenak izan edo hirugarren graduak emateko ere, ez? Eta beraz, espero deguna da datozen denboretan jarrera hori aldatu eta bueno, behintzat bueno, bide hori egiten uztea eta aukera horiek ere ahalbidetzea, baina egia da bueno, oraindik ez dakigula ze erabaki hartuko dituzten. Eta bueno, ja mugimendu askoko momentuak bizi ditugula eta pauso eta pozik egoteko alor eta gauza asko bizi izan ditugula, baino ikusi dugu ere zer geratzen zaigu eta ez dela makala izango bide hori egitea
eta larun batean erakutsi egenuna hori izan, ez? Azkenean, onaino iritsi gea, guztion artean lortu dugu hau eta oso positiboa, pozik egotekoa da. Baina aurrean daukagun erronka denon artean egin behar dugu, bestela nekez lortuko dugulako. Bai, besteak beste aipatu duzu, ez, Auzitegi Nazionaletik datozen helegite horiek, hirugarren graduen aurkakoak, inoiz aipatu da, ez, lobby baten modukoa badagoela, Euskal Pertsona Eskubideen aurkakoa, zareren ustez nork osatzen du lobby hori? Bai, hori leno aipatu dut ere, ez? Estatu mailan badago hor, pauso hauek inoiz gustatu zaizkionak eta beti iraganean errotu nahi gaituztenak, eta hor lobby lan hori alor ezberdinetakoa da, ez da eragile edo pertsona batzuk konkretuen gain erortzen, ez? Hor badago alor politikoan alderdi ezberdinakoa daude, edabideen alorran ere badaude edabide ezberdinak etengabe elikatzen dutenak, mezu hori. Eta baita ere arlo juridikoan ere ba ikusten dugun bezala badaude ardurak ere dauzkatenak irakurketa horretan lerrokatzen direnak eta irakurketaz gain posizio hori markatu eta erabaki horiek hartzen dituztenak, beraz bai edabide munduan, bai arlo politikoan, bai arlo juridikoan, baina baita ere jendartean ere erreferentzia izan daitezken hainbat sektore ere bai irakurketa eta jarrera horretan lerrokatzen dira, eta guretzako pena da horren beste urte pasata da gero eta euskal jendarteak izugarrizko aurrera pausoak eman da gero, etengabe pisu hori eukitzea, zama hori gainean izatea eta etengabe Madrildikan atzera egiteko joera hori ematea. Eta fase berri baten atarian gauden honetan, ez, eta larun batean ere orain arte egindako urrats guzti horiek balioan jartzeko plaza izan den arren aipatzekoak dira oraindik ere, ez, sakabanaketak sortu eta sortzen jarraitzen dituen ondorio horiek. Bai, zalantzarik gabe, azkenean sakabanak eta urrunketak izugarrizko kalteak eragin ditu, izugarrizko sufrikarioa izan da, arlo psikologikoan, arlo ekonomikoan, arlo fisikoan, arlo emozionalean, eta ezin dugu aztu 16 pertsonak bizitza galdu dutela, ez, horrelako erabaki politiko baten aurrean, beraz. Larun batean hori ere azpimarratu nahi genuen, azkenean 34 urte luze eta gero horren amaieraren atarian gaudelako, baina honek sufrimendu eta biktimak ere utzi ditu, eta beraz ere, kasu honetan, goizean ere egon zen dispertsioak eragindako biktima bat, bertan ere bai bere bizipenak ere entzun ahal izan genituen, eta ikusten duguna da, biktima ezberdintasun horretan oreka bat lortu behar dela, denon errekonozimendua lortu behar dela, eta azkenean, espero dugu hainbeste sufrimendu eragin duen politika hori behin betikoz atzean uztea, eta, nik uste denborak erakutsiko digula, ze psikologikoki zerrutzi digun, eta nik uste dut sufrimendu handi bat eragin duen egoera bat izan dela, eta lorrez berrinetatik eutxi beharko zaila. Zenbaterainoko garrantzia dute larun bat goiztean antolatu zenuten bezalako ekimen edo ekitaldiek, ez? Biktima desberdinek euren artean hitz egiteko aukera ematen duten ekitaldi horiek. Guretzako ikaragarrizkoa, zeren irakaspen handi bat da. Azkenan beraiek azalean bizi izan dutenek horrelako mai inguru batean parte hartzeko ausardiak eta prestutasunak erakusten diguna atzean utzi nahi dutela gorrotoa. Beraiek biktimak dira, zeuden biktimak eremu ezberdinetatik sortutako biktimak ziren, eta horretaz haratago pertsonak direla, empatiarik eta garrantzitsuak dira. Duela urte bete ere antzeko mai inguru bat egin genuen, eta askok ere kritika egiten ziguten mai inguru berdina zela, baina guk behar diren guztietan antolatuko ditugu horrelako mai inguruak, beraien ahotatik entzutea bizipenak, eta beraien ahotatik entzutea azkenean elkarbizitzarako beharrezkoa dela, elkar ulertzea, elkar empatiarik eta sortzea, instituzio ezberdinetatik berdin tratatzea guztiak, hori guretzako aurrera egiteko ikaragarria da. Uste dugu irakaspen handi bat izan genuela guztiok ere lanun batean Euskalduna jauregian, eta alde egun guztietan horrelako ekimenak antolatzeko prestutasun guztiarekin eta asmo guztiarekin aurrera egiten dugu. Eta hildo horretatik, ez, gatazka baten baitan izandako biktima desberdinen alorrean zenolako erronkak daudela uste duzu hemendik aurrera?
Ba, erronka handiak daude gai horretan, ez? Azkenan biktima ezberdinen arteko ezagutza eta errekonozimendu horretan, bueno, instituzioak oraindikan gure ustez lan asko daukate egiteko eta etxeko lan asko utzi dituzte egiteke. Eta hor, aipatu dudan bezala, badaude biktima batzuk ez direla ez da biktimatzat hartzen. Bertan egon ziren, etako bi biktima egon ziren, etako biktimen artean ere ezberdintasuna nabaria da, badaudelako eragile elkarte batzuk, bueno, biktima batzuen joerak bai onartzen dituztena, baina beste batzuk ez, eta beraz biktima munduan ere bai oso anitza da, oso zabala da, eta hori ere errespetatu beharra dago guztiei. Badago ere bai galenen biktimak, hor ere biktima guzti zaiela berain errekonozimendua ematen, zer esanik ez, urruntze politika honek eragindako biktimak ez direla ez da inune errekonozitzen, eta hor gure ustez instituzioek badaukate etxeko lan handi bat, eta gero torturapean ere emandako biktimak ere, ba azkenean, leku batzutan bai hasi azkenengo bi urtetan edo, hasi direla, eta egin dira informe ezberdinak eta oso positiboak informe horiek, egia aztatzen dutelako gertatutakoa, eta guk uste dugu azkenean hemen gertatu dena ertz ezberdinetatik begiratu beharko da, egi ezberdinak ere egongo dira, eta guztiok parte izan daitezken errelato bakar bat egita zaila izango da, beraz errelato anitz bat ere egongo da, baina bilatu barrena denak berdin tratatzea, eta horretan izugarrizko lana dago. 2023 ere bada hauteskunde urtea, nola begiratzen diozue horri? Ba, bueno, hauteskunde garaia beti zurrunbilo bat izaten da, eta alde horretatikan erabakiak hartzeko eta pausoak emateko garaian nahiko zaila izaten den garai bat izaten da. Hauteskunde ezberdinak daude 2023an, eta alde batetik espero duguna da hartu beharreko erabakiak lehenbailehen hartzea, hauteskundeetan bete-betean sartuta daudenan erabaki horiek ez direlako emango, eta gero ikusteke dago hauteskundeek zer ematen dute, ze emaitza geratzen diren, eta ze ardura ezberdin geratzen diren, zeinen esku geratzen diren, eta horren arabera, ba, bueno, lanean hasi beharko gara geratzen diren pozo guztiak eman ahal izateko. Fase berri bat irekitzear, ez? Oraindik ere, hasi euskal preso horiek euskal herriratzear dauden arren, epeak ez dakizkigun arren, ez? Baina momentu hori iritzita, ez? Sarek ez denolako bidea hartuko du hortik aurrera. Ba, gu larun batean esan genuen, ez? Azkenengo urteetan, urruntze politika bai izan da gure aldarrikapen nagusienetako bat zalantzari gabe. Baina gure helburu nagusia salbuespen legedia bertan bera geratzea da, eta alde hortatik oraindik lan bat badago egiteko. Guk garbi daukagu alor ezberdinetan lanean jardun behar degula, bai alor instituzionalean, bai arlo politiko, sindikal eta eragileekin ere lanean jarraitu behar dela, eta baita kalean ere lanean jarraitu behar degula. Beraz, ertz guzti horiek elkartu behar direla, eta norabide berdinean lanean jartzeko asmotan emango diogu bigarren fasiari hasiera, eta espero duguna da, azken urteetan lortu.